Baucia.info. Osasune etxea, euskaraz! Osasune etxea, euskaraz! Foruzainekin etorri zaizkigu identifikatu gaituzte bi lagun, esan digute komunikatuko diotela gobernu delegazioari eta gobernu delegazioak erabakiko du izuna jartzen digun, ala ez dugun jartzen. Osasune etxean, euskaraz! Osasune etxean, euskaraz! Euskaraz! Osasune etxean, euskaraz! Osasune etxean, hau hemen ez dela bukatu, gu jarraituko dugula mediku eta pediatra euskaldunak exigitzen osasun etxe honetan. Abenduan bildu ginen Nafarroko gobernuko hainbat ordezkariekin, haiek esan ziguten dekretu bat onartuko zela epe motzean, badirudi onartuko dela, baina haiek esan ziguten argi eta garbi dekretu hori onartuta ere ez zigutela ziurtatzen epe motzean mediku edo eta pediatra euskaldunak izango genituenik. Beti ere, dekretu horren gainean baskuentzearen legea dagoelako. Orduan horregatik esaten dugu hau hemen ez dela bukatu, hau urrats handi bada dinamika honen bueltan, auzo mailako dinamika honen bueltan, baina jarraitu beharko dugula aldarrikapen hau auzo osora zabaltzen, edatzen eta mediku eta pediatra euskaldunak exigitzen. Osasune etxea, euskaraz! Osasune etxea, euskaraz!